Zer da zortzikotea, zer da Euskararen maratoiko zortzikotea, eta ze? Bueno, zaharrena nahi zenez, ni hasiko naiz igual izketan. Vale. Lasartoiako lehen maratoia 1986 urtean burutu zen Lasarte horian. 86 baino pixkan lehenago, bazegoen Lasarte horian, Lasarte horia berre euskaldun du dezagun euskara talde bat, ekintzailez osatuta, ba, euskararen aldeko ba, ekimen ezberdinak burutzen zituena. Batez ere ikusten ziren gauzen inguruan kale izendegia euskaraz jartzeko, autobusen letreroak eta bestelakoak ere euskaratzeko, eta horrela pues hainbat ekimen burutzen zituen. Eta orduan udala ere ez ginean oraindik 86 sortu zen Lasarterako udala, eta behin-behineko udaletxe bat bazegoen, eta hor ere azpi batzorde bat bazegoen euskararena, eta hor Lasarte horia berrosaldun du ezagun euskara taldekoak, eta bueno, hor elkartzen ginean ere ba tartean Sagardo, Txorixo eta halako lagun giro batean, ez? Eta bueno, horrela sortu zen behin euskararen maratoia burutzeko ideia eroa, ez? Agustin Mujika eta Kolok ekarri zuen paper bat margotuta, oholtza bat zegoen bertan, kanpin denda bat, mikrofono bat, 8 aulki edo pertsona, eta nik uste dut hausnarketa egin genuela, ez? Zenbat euskaldun bizi ginean ere Lasarte horian ez genekien, kalean bat edo beste agurtu, batez ere gaztelera zen nagusi gure herrian, helduen artean eta aurren artean ere, ze orduan aurren eneko 80ak aereduan ikaste zuen, bertako eskola publikoetan, ikastola orduan zegoen hartan, ba, 21 B eta D ereduetan egiko zen, eta orduan esan bezala, ba, Lasarte horia oso erdalduna zen, oso erdaldundua bertako kale giroa, eta ez genekin ere zenbat euskaldun ginen bertan. Eta orduan, bueno, pues, paper horren bidez, marrazki horren bidez, Agustin Mujika eta Kolok ekarri zuen ideia, euskararen maratoia ospatzeko, ez? Erronka bat, oholtza baten gainean, deia luzatu Lasartereko euskaldunei, plazatik pasa, eta larun bata goizeko 8 igandean gaueko 12 arte, ba, oholtza gainera etorri, mikrofonoan hitz bat edo beste zerbait egin bakoitzak nahi zuena eta alzuena euskaraz beti ere, eta horrela, ba, frogatu, pues, euskaldunak baginala, eta gainera, bueno, pues, bakoitzari pegatina bat jarriko zitzaion paparrean, ez? Eta hori dena pixka bat gidatzeko 8 bat aukeratu zen, 8 horretan ziren 4 mutil, 4 neska, euskaldun berriak, euskaldun zarrak, adin ezberdinekoak, pentsakera edo ideologia ere askotarikoak, edo, eta orduan, pixkate, hori aurrera eraman alizateko, eta lehen urte hartan, ba, 1200 pertsona inguru edo, pasazian hotza gainetik, paparrean pegatina jarri, eta hoize frogatu genuen. Pues, ba, ginela, alako euskaldun talde zabal bat, Lasartean ere, giro horren barruan, eta hortik aurrera, pues, bueno, pues, horren berri izanik, pues, ea, kalean ere, pues, euskaren erabilerak gora egiten zuen, eta gehiago nabaritzen zen presentzia hori, ez? Eta ariketa hori, pues, bombazo bat izan zen, sekulako arrakaste izan zuen, bueno, pues, esan bezala 100 pues, milaka Lasarte horrek partartu genuen bertan, eta horrek ekarri zuen, gerora, pues, edizio gehiago burutu izana, ez? Hasieran bi urtean behin, eta gerora, ba, suposatzen lankargatik, 4 urtean behin. Baina horrela sortu zen, Lasarte horiako euskararen lehen maratoia. 40 ordu baietz erronka. Nei ere, bueno, Jose Marik esan duna ginera bat, ados noski, baina, ba, bueno, aurreko batian komentatzen genuen bezala, da azta itxamarra, Lasarte horia herritik ateratakoan maratoia behaz zer dan pixkat azaltzea edo ulertaraztea. Eta horren barru noski zortzikotea zer dan, o ze zer egindakan ere azaltzea, ez? Euskara maratoia, beti esaten duen bezala, bizitze ez testuen arte, ez testuen doblertzen zer dan
ez? Esplikatu dezakezu hitzez, ba, festa badala, herritarrongan zer suposatzen duen, ze emozio pizte dizkigun, euskararen alde zelan iten dan, ez dakit, dana dalakoa, hitzez albezela esplikatuko duzu. Baina ez dakit zenbataino ulertzen dan benetan, momentu hori bizitze dezun arte, zer dan benetan euskara maratoia eta herritarrontzako zer dan, bai momentu hortan, bai gerora, eta bai, ba, bueno, beste duzen momentuan ere. Eta horren barruan zortzikotea, nik ni dakaten rekuerdoa batik, eta kao, ni lehenengo maratoia intzanean jaiota ere ez neon. Orduan, kao, nire zortzikotean irudiare bisari igual diferentea, eta igual oire komentatu nahi nuen, ba, nigo atzen naizela, txikitan gutzako zortzikotea zan, ba, ez dakit nuen, aurrekonen nuen esan, baino zan, ba, lasarteko momentu hortako famatuk, bezala? Ez, gaur egon famatua da, ba, ez dakit, Lady Gaga, ba, gutzako momentu hortan, famatua zan, haintzan eusan ditaga. Ez, gutzako zian, zortzi pertsona oso rol desberdinetakoak, genero aldetik, adina aldetik, pentsakera aldetik, euskera menperatze aldetik edo, ba, oso perfil desberdinak, baino gutzako zian zortzi pertsona, benetan pixutsuak, ez? Gero ia bisa delutzen zuazen inian, ikustezu zortzikoteak ere, ba, atzetik antzen lan dakan, ze karga dakan, ze zer egin dauzkan, beste modu bat eurertzik duzu gauzak, ez, baino... Ta nik ere bai bizitzen dutela, zortzikoteko kide izatea dela opari bat. Osa, jende askontzako izango da, ba, ba ikusita zelan daon marroia, baina inundik inoare ez dela nik bintzat hola bizi, eta uste zortzikotetik pasan gehiengoa ere adosuango dela, dela benetan herriantzat iten dezun zerbait, erabat bolondreski, euskeran aldere noski, baina dela, oixe, opari bat. Eskaintza hori jasotzea, opari bat dela. Bai, gainera, garai hartan, kontutan hartu behar dugu, batetikan bertako egoera, ez, soziolinguistikoa, ez, eta kulturala eta politikoa. Lasarte horian, Michelin enpresa asentatu zen, pues, baina urte asko, eta orduan, ba, 4.000 langile izatera ere iritsi izan Michelin, eta orduan, ba, bertan lan egitera, Euskal Herritik, bertatik, ez, barrukaldetik, pues, herri txikietatik, baserritar girotoko etxetatik, etorri zian, hainbat euskaldun lanera, baino langile gehienak Espainia aldeko hegoaldetik etorritakoa ziren, ez, orduan Lasarte horian, bi komunidade oso ezberdinak osatzen zuten, batetikan erdal mundua eta euskalduna, ez, eta gehiengo oso zabala zan erdaldunena. Eta bi komunitate horiek bazioden oso bereizita, nabarmen gainera, ez? Eta gero, euskal komunitatearen barruan, pues, gainera beste zatiketa bat zegoen, politikoki, ba, Euskal Herri Jeltzaren aldeko pentsakera bat zegoen, edo eskera bertzalekoa, ez? Orduan, herria, pues, hainbat zatitan, ez, zegoen banatuta, eta orduan, azpilan edo sukalde lan haundia egin behar izan duzen, adibidez, pues, bueno, euskararen inguruan, euskararen maratoiaren inguruan, ba, bueno, pues, behintzate euskaldunak ziren bi sektore horiek elkartzeko, eta euskara, pues, ordu negon zitezken, ezberdintasun ideologikoak alde batera utzita, erdigunean jartzeko. Eta alegin handia eskatu zuen horrek, eta gerora, pues, izan da, aintzinderia izan den bidea, ez, eta importantea, ez, Lasarte horia bezalako herri baterako. Gaur egun egoera, pues, beste bat da, ez, garai arteko, bi komunitateen arteko zatiketa haiek eta ja historia dira, belaunaldi berriak etorri dira, haien seme alabak, zirenak eta garenak, eta orduan, momentuotan, esan bezala, Lasarte horia beste bat da, zorionez, ez. Orain honetan, bi komunitatez, bai esan behar dugu, bas, mundutik etorri zaizkigun, pues igual 70 herrialdetik golako pertsonak eta kultura dauzkagula herrian gaur egun txartatuta, eta hori dela eta erronka berriak, ez? Baina, bueno, euskararen maratoiak funtzio oso garrantzitsua jokatu zuen orduan, eta funtzio oso garrantzitsua jarraitzen du betetzen gaur egun bidean zehar eraldatuta.